Hasi nintzen orain dela 37 urte. 1987an, bai. Abuztuan batian, hasi ginen 6 udaltzain berrizak. Eta azteko egin genuen hemen udaletxe barruan formakuntza txiki bat, eta gero ja segiduan egiten ginen uniformearekin ja kalera. 2019an, hasi nintzen udaltzain buru moduan, azaran uste dut izan zela, jauzi ziren bi eraikin Arragueta kalian, gero jarraian gertatu zen Zaldibarkua, eta segiduan pandemiaz izan martxoan. Orduan genekien zelan kudeatu, jentia geuden erdizan batzuentzako motz gelditzen ginen, eta ez genuen ezebezeitzen, eta beste batzuentzat izun pila bat jartzen genituen, eta garai oso. Azkenengo 12 urtietan pasau dira 100 agente hemendik, Udaltzaingotik, berrizak. Eta lehen esan dutxu, ni sartu nintzenean, 6tik 4 ginen Eibarkoa, beste bat Ermukoa eta beste bat Bergarakoa. Orain etortzen dira, gaztiak etortzen dira, eta gero nahi dabe mobidu, hurbildu berrira, eta etortzen dira, eta ez dabe ezagutzen erriza, eskaliak, eta gero Eibarko espiritua ez dabe ezagutzen, orain dana kudeatzen dau Arkautek, akademiak. Probak sartzeko eurek etzen dabe, eta ertzaintzakoak eta guriak dira berdinak. Gero formakuntza behitzen dabean, 7-8 hilabete kurtsua hitzen. Eta gero hemen etortzen dira eta beste urte bat hitzen dira praktika. Dana aldatu da asko, ni sartu nintzenean arazo bat zen heroina. Heroina oso gogorra izan zen, kalte handiza egin zuen ez bakarrik Eibarren bakarrik, hemen inguruan, gazte pila bat hil ziren, eta hori izan zen gogorra. Orain, kultura desberdina dauz, kanpotik etorri da jente asko, eta bueno, dana aldatu da, zelan ibili kalian, kotxea zelan dabiz, oinezkoak orain dira protagonista, kotxeak ziren protagonistak. Trafikoa Eibarren zen kaos bat. Oraindik ez hainbeste zirkulazioa, baina aparkalekuekin eta badaoz arazorik. Segurtasun pertzepzioa da oso subjektiboa. Datuak esaten dabe pizkat, delinkuentzia pizkat gora jundala, baina ez hainbeste. Beti egon dira arazoak lehen esan dizudana. Zegoen heroina asuntua, laporretan ibiltzen ziren egunero, pisuak, kotxiak. Orain ez da aldatu da pizkat, baina hori beti egon da eta zoritxarrez beti egongo da. Bertigo pizkagin, beste etapa bada bizitzan, eta nik oso gustu egon nahi Udaltzaingoak. Eta nire bizitzaren parte bat hemen gelditzen da, orduan alde horretatik, pizkat hor, bai eta ez. Eta gero, badakat asmoa jarraitzeko, gauzak itzen jarraitzeko, eta esateako, nik ibili naiz beti txirrindulari munduan sartu, eta tolakuntzan, kroziklistan, orain orzetan, itxulian, eta dakat asmoa hor jarraitzeko. Lanian, eta gero, ariketain, bidaiak, ez dakit, gauza normalak. Baina, bai.